Kaixo guztioi. Erandioko Kilkirtxu gaztetxoak elkartetik Euskararen erabilpena bultzatu eta gure herrialdea ezagutzera eraman nahi ditugu herriko gazteak. Horretarako, Bizkaiko herrietatik ibilbide bat egiteko konpromesua hartzen dugu. Herri horretako historia bertako herritarrekin azalduz eta jinkaren bitartez ezagutuz. Hau guztia zure gazteen artean euskararen erabilpena bultzatzeko izango da. Eskerrik asko. Hirurehun eta hirurogeita bost egun euskara!